Fenomenua ez da berria, badu orain zonbait urte jende gero eta gehiago ibilki dela barnekaldean, mendi eta natura sokoetan, baina bida jaina ahengurak sortu dira Baztango errekari begira, errobin isurtzen diren urgarbi horiek aldatzen ari direla, ohartu da Pantxo Antxordoki, biologia erakaslea eta bida jaitara. Jendea hor trumilka urbiltzen da, bainatzen dira denetan, baituzte eguzkitako kremak, alde batetik, bestaldetik argiak mugitzen dituzte, argien azpian badira makroizorgabekoak dira intsektuak, eta horiek sartzen dira elikakate batean, elikakate horren puntean badira moarreinak, eta elikakate guzia horrekin trabatua da. Bada famili berezi bat, erakusten duena Baztango erreka biziki garbia dena, dira plekopteroak. Plekopteroak betidanik hemen izan dira, lehen baziren denetan, eta orai oartzen gira, atxamaiteko biziki zaila bilakatzen da. Altxorrunen babesteko, Pantxo eta auzoko herritar batzuek elkarte bat sortu dute herriko etxearen sustengoarekin. Helburu nagusia da lehenik pedagogia egitea. Jendei esplikatzia zer den altxor hori. Behar bada bainatzia kriston beroa delarik bainan guti, bakarrik freskatzeko. Helburua da ere horroitaraztea jendei ez direla aparkatzen ahal bide bazterrean, jaz sekulako trabak izan ziren tokiko laborari eta biztanleentzat.